Donostiako udalak euskeraz barra marka eta proiektu pilotua oso ondo baloratzen du. Azken finean ikusten dulako erabilgarria dela batez ere estres linguistikoa saihesteko. Batetik, bezeroak lasaitasunez sar daitezke establezimendu batera, jakinez bertan euskeraz hartuko dituztela eta ulertuko dituztela. Eta bestetik, iruditzen zaigu ere, Donostian marka honekin bat egiten duten establezimenduek ere zer irabazia badutela, ze azken finean zerbitzu hobea eskaintzen dute eta aukera ematen dute euskaldunok euskeraz egin dezagun. Eta alde hortatik iruditzen zaigu marka honek onura asko ekarriko dizkiola gure hizkuntzari, ezagutzatik erabilerara jauzia emateko erraztasuna eskainiko duela eta kontutan hartu behar dugu esate baterako Donostian, bi heren diala euskaldunak eta ia euskaldunak, kopuru importantea da, eta nik uste dut ezagutzan eta batez ere erabileran urratsak emateko baliagarria izango dela oso.